lehenengo eta behin, ba, bestelako gune bat, ez? San Ferminetan oitua gaude gune zehatz batzuk izatera non soilik kontzertuak eskaintzen diren eta normalean ez da gure kulturarekin eta gure hizkuntzarekin lotutako eremuak izaten eta jaigune honek bestelako jairedu bat garatu nahi du. Hasiera-hasieratik prestaketa lanetatik, non herritarrok zuzenean antolatu eta prestatu ditugun hemen izango diren, bai azpiegitura, bai egitaraua, bai gainontzeko kontu guztiak, eta bada leku berri bat, non herritarrok auzolanean arituko garen, gugeu ere arituko gara hemen lanean, eta herritarrok protagonista nagusiak izango gara gure jaietan, ez? Eta bueno, pues beste gune bat, non jai herrikoiak, parte hartzaileak, parekideak eta euskaldunak izanen diren, ez Iruñako beste hainbat txokotan bezala. Trenen hasi ginen hemen muntailan, txanda batzuk bai lotuta genituela muntailarako, baina gero pues hoi bezala deialdia zabaldu genuen jendea hurbiltze zen jaigunera muntatzera eta bueno, egunero bai goizean zein arratsaldean 10 lagun hurbiltzen ari dira dela karpa muntatzera, eszenatokia, hesiak, dekorazioa, bueno, egin barreko hoiek aurrera ateratzeko, ba auzolanean hemen egunero 10 lagun gaude goiz eta arratsaldez, ez? Azkenean, pues uste dugulako udaletxetik ematen duten San Fermietako jai eredua eta egula gustatzen eta beharrezkoak direla hori jai herrikoiak eta horregatik jai herrikoiak nahi ditugu, ba, deno jarri behar dugu zerbait gure partez eta horregatik etorri garela montatzera. Azkenean hori da Paulak esan duena, ez, jai herrikoiak nahi baditugu, ba, herriak egin beharko dituela eta orduan ba, ona dato ba, herriak. Eta gerora jaiguneaz da soilik gaueko kontu bat, eguneko kontua ere bada, egunero irekita egongo da goizeko 11etatik aurrera, aurten jaigunearen barruan jaigune txikia deitu duguna izanen da, txikiek ere izango dute haien jaigune propioa, non rokodromo bat egongo den, gaztelu puzgarriak izango diren, igeleku batzuk izango diren, eta hoietaz gain, egunero ekitaldi ezberdinak izango diren, jantoki herrikoi bat ere antolatu dugu, non egunero menuak zerbitzatuko diren, eta gauetan pizza, bokatak eta lakoa jateko aukera izango den, eta egun osoko egitaraua dauka jaiguneak. Gauak bereziki arrakasta izango du, hori bakigu, azken finean musika talde potenteak edo ezagunak ekarri ditugu jaigunera eta hor bakigu ba, jende gaztea batez ere gauetan hurbilduko da Euskal Herriko musika talde horiek ikustera, ez? Jaigunean giro ederra dagoela beti San Ferminetan, ikusitela lehen urtean ze arrakasta izan zuen eta lehen urteko arrakasta errepikatzeko pues, jendea torri bar dela eta hor ban hori animatzen dugula dena jaigunera torzen.